Bueno, ni naz Benito Anzola eta Erkiaga. Jaio nintzen Lekeitxon, Atxabalkalian. 1908an. Osake aurten egingo daz 81 urte. Agostuan 13an. Eta dato bat, nire zinez alitasuna nundi datorren edo ez dakit baina, berez, agostuan 13an, jaioa izan zen Alfred Hitchcock. Hortik nire pentsat horreitik ez da, ze Lekeitxon jaio dano nebarre bat, 8 nebarre bat izan gara. Daun bakarrik gelditzen az. Bilbora mendik, gerra denporan, frankistak hemen sartu orduko, Bilbora joan ginen. Eta gero, handik aurrera, hor 8 urte gitxikora neukazan, handik aurrera Bilbon bizi izanaz. Ez eukagun ezer. Hemen dana itxeta joan ginen da. Eta kontuaz, 8 seme alaba, arreba nagoziena, miden, 20 urte eukeko bazan orduan. Eta euan, Krisana Lazarena zen, Bilalonga familizan. Eta eurak ondo hartu gaitu zen. Ez da izema pasagen du, hile batzu segurutik. Baina gero, ez da topaka frenti hori apurtuen zala eta arriskuan gengo zalan arenazetan, eta orduan eurak prantzilara joan zidan. Eta gu Bilbora. Eta Bilbo leku batetik ibin egin azkanean, ez da gure amak alkia edo erosieban hori etxi hori iturburun. Eta han bizi izan gara, ni abadein arte. 13 urteaz hartu nintzen abade gehi, eta urte bi estudian ibazan Bergaran, orduan Bergara, on seminario real ipintzen da benahan. Ez seminario delako ez bada, on universitateko zehozer da, a distantzia ero betetan. Baina orduan denporan zen, Praie Dominikuen etxia, eurak euken eskolia hor, eta obispuak eskatu dutzen eurari erdi etxia, seminario moduan. Ze saturraran, eta gorde joelan egoazanak seminario txikientzako, arrek kartzelak izan ikua ziren. Eta arrek esilek izan erabili ondinoko. Nik ez zaratenik ezagutu neban, abadein da gero. Abadein da nire lehenengo destinua izan zen Etxebarria. Markin Etxebarria esaten duguna, Etxebarria. Han egoan ni, urte bat bi edo gine bazan. Eta handik gero, hausune bat, Markinok hausune bat, ezagile ezautzen duzun Barinaga. Handik arratera da bideo. Orduan, ez eguan bideoin barik eguan. Bizkaiko provintzia maituten zanean, hantzen bidea maituten zan. Eta handik arratera eta joateko oinez enbiazan Barinatik. Eta ni Barinaga nengoala, eta klasiek emoten ebazan, egina oso txikizia da, ez? Markinan emoten ebazan, bai eskola laboralian, bai mercederian, da madre zedariaz, eskoliak, han emoten ebazan eskolak. Eta ez da ize urtetan izan zan, Mikel Zarate hartu ban destinua. Beitu, urte batzu pasauta, ez? Baina negoala. Geriako parroko nombrau izan zen, lehenko beren destinua hori zen, geria, haneguan. Eta bera betorten zen, Markinara, eskolak emoten, bai Mercedian, bai eskola laboralian. Orduntxe ezagutu neban, ni Mikel hori Zarate. Ezagutu neban, esan, mutil indartzu bat, ez? Esanekin bilbotarra zala, ez? Beti neu galakua, beti irabazti biharreban. Eta zauten, gorpuz handikuan, doble estot esaten ez da, baina atleta tipu eukan. Badakizu zeran joan zen seminarizio hori. Eukan ez da izan negozio eukan, kontratista hortzen. Eta beraba estude jaten, baina egun baten, kontizu, Bilboko arenalian, haitxa handi biharretik edo zehoz, eta handi pasau, eta nun ikusten dugu ere zemian Mikel neska bategaz. Han ikusten dugu eta, zehoz, zeitzen duzu hamen, eta enamoratagoan, eta haitxak, amendik aurrean neuaz biharrian. Ikusi ban, estudiaten ez eguana, estudiaten barik handeskiagaz, betu, horrekin urtiaekin, maite minututa, ez? Eta itxak beraz batera lanera. Eta orduan erabaki eban berak.
iztia hori, eta abade nahi da belain. Eta holan hasi zen, seminarioaz joan zen. Eta hori Mikele kontatu euzun, eta bueno, beren buruari barreit jauzen. Gauza bat buruan saltzen baiakon, pentsaten dut aixe lortu arte ezara gelditzen. Eta horbe bardin, abadein arte bera abadein zen. Hori bera kontauta da kenik, Bueno, nik emoten eban erreginoia eta zinema. Eta berak ez nahi gogoratzen zer emote ban, segurutik da beste, hainbeste abade ginen inguruan gaztiak. Eta profesoriak, bai mekanika horre gauzak, seglarrak eguazan. Baina beste euskera, erleginoia, zientziaz, literatura, da horre danok, historia, geuk abadiok eitxegen duan. Parrokizan azan hori. Eta horre guan Don Juliano Lazabalaga zan zuzendaria. Eta arek, karo, merkia, guri bakarrik emote euskuzan gaure gaztuak, ni motorran eukan da, ez da, Mikele pentsatu ez da, motorren kuibeban sasoaretan, eta beti, lirein bat, beti gorputza, esaleke beti dantzan lez egoten zala, ez da, beti, zan euforiko, optimista, 100% optimista zan. Bueno, parrokeko gauza pegan birzirian, ez? Bueno, batzuk bai. Gu eran parrokizetan gengo zan, ni barinan, bera egirian, gereaian. Eta inoiz, bihatzen goztan zeuzer eskribiduta edo, esatu zan, el profeta de las alturas al profeta de la tierra baja. Ni behian nagoale, eta beran tontorrian gerian hori zen. Eta, gero, artemon asko horan ez, baina udapartian batzezbe joaten ginean Saturranera. Dera bebaitan bebai, eta behitu, ni nire koñatuan, nire etxekoan, nire gurasoakin bizi nintzanan barinagan. Nebarre ja eskondu zirian danak, tordu neugaz egon zirian, aitxatama barinagan. Eta gero udan, lobak eta etorten zirian, eta arekin nire arreba bateaz koñatuaz da juten ginean Saturranera, eta Mikel betorten zan. Da behitu, zera horrek ejemplo bat agoz, Benito, egin deuzan, 1 metro, bizu jarina inga. Baket ire bazen goztazu, ni baino gaztia eta indartzua, ala baina ego, bueno, 10 metro moten dotzut. Osek, 10 metro moten zan, eta bueno, ja, berak irabaztean beti. Eta hori niga zeitie bana, beste batzuk ebe bardin. Mendira joaten bazan be, lehenengo, menditontorrea eldubia zan azan Mikel. Nahi eta nahiaz, bera lehenen izan behar zan. Eta gero, horrek, bere zerak eta gero pentsamentu eta nikora urte banian, bere nobelia idatzi banian aurgintza minetan, irakurri neban momentuan, erosite irakurri neban, eta amentzen dago doan Mikel dana, bere zaera, bere pentsaera, bere jokabidea, bere dana. Eta karo, gero euskeraz be, udan da, euskaraz emote bazan hor, derizion, euskarazko klasia gore, erakuskentza ikastanoetan, eta bera behan, liburu batzuk atarat zen, ez? Mikelepe bai, hor idatzita gauzaia, zertzu gauzai erakusten zenan. Eta horbe, bere azua zan, bestia baino, gehiago eikia. Eta ikusten dut, hori zen, gehiago izan, gehiago egin, gehiago jakin, gehiago idatzi, bestia baino gehiago, horretxek eruan ebala, arrituta geldizuan, zeusten nian Mikel gaixoti itago. Gaixoti, zen. Eta gero, Mikel hildala. Hobe, ze gaixoki dugu. Hori pentsaten honik eukala estresa esaten dana honez da. Ni pentsateo, lehengo motibo, neure eretxiz, lehengo honi motibo sakonena hori zen zara. Berak nahi eban gauzak egin, eta gero eta gauzak egiago, eta aixe amaitu artearek aurrera eta aurrera eta aurrera. Ipintze bazan, mugia kentu eitxe bazan, eta ipintze nora joan biherdan, tontorrera heldu arte ni ez noia mobitzen. Eta benga, eta ni pentsatu dut horrek gauza guztiok, bere barruan hori, bera minduta itxie bela. Bestiak handik aparte bere buruari presin hori izan dozulez. Eta hortzen, nik uste dut hori gaixatu zela. Berak
maite ez dut esaten, baina aprezio egiten nindun. Eta bera, egon zan gero seminarioan, Derioko seminarioan, hor gaztetxoakin, gaztetxo gorek, 13 urtetik 18, 19 urtera, hor, guek humanidades estudiatzen genuen, latinidad esaten dana. Eta hor, bera zan hor, Derion, director espiritual. Eta berak, nahi eban nik ejerzituak emotia, atara kontuak. Bueno, nik ezautzen eban, bera, da hori lortu ban bera nik, Derioa jutea eta 10, baino gezo, 8 ero, behatzi egun zirian. Eta ejerzituak emoten gaztiari. Eta hor deskubritu neban nik, ez dakiti ezer idatzi ban eban orduan arek, ejerzituak emoteko. Ez usan ezer Mikelek, ondo ez sartu. Niaz konfizantzi eukan eta bueno, hori. Eta neu deskubridu, aurkitu neban, zertzaz berba egiten eban, bueno, gaztiari. Eta ni pentsan gaztio, ni zine munduan sartutan nengoalez, pentsaten manek 16, 17, 18 urtekoa, pelikulak ikuste bela. Eta, klaro, nik pelikulak Moixepenean gai bat erabiltzen baneban, hirugarren egunean, etorten ja mutil bat neure gelara, eta, bueno, noaz berbeitea torrela, eta berbeta, zelan doian ejerzioak, eta esaten doz, padre, hasta ahora lleva ya 30 películas citadas. ¿Cómo? 30, sí, 30 películas ha citado ya. Bigarren, hirugarren egunean, nire esan egon. Hortzen duz, ejerzioak, oinarri hartuta pelikulak, beste batzu, badaken bat, abade famatu izan zen, ipina, literatura, ordungo literatura eta ejerzioak. Osea, oinarri moduan, zer idazten zen orduan, eta oinarri moduan hartuta, aretxe gaizak azaldu, baina kristau ikuspigetik. Da nik apurtxu bat, ejemplo modun pelikulak ipintzen mazan. Da horrengo, hori mutil hori joan zan, horrengo berberdien zan, bueno, eta zita pelikula bat zan, bueno, apuntanten dozuen beste bat, eta ez da izen bat, igual iruroi filme edo ejerzioetan. Da hon, pena hartzen dut, are danak ez eukitia idazita. Ez, arek da kontuan izan. Baina, Mikelek horri buruz, ez ustan, ere badak izan, zine salian izana, eta hori, baina... Bueno, arek, danetan, ez da geni, diskutidu baneban inoiz berakin, baina, seguruti, diskutidu baneban, berak izango ba, zuk ez daukozu Benito arrazoia, hori filme horrek edo bestiak egin eta hori badakiz zigur, baina ez gogoratzen.